etengabe ikusten ari garela lapurreta azkeneko hamarkadetan izan den lapurretarik handiena izaten ari dela egunotan biztan gelditzen ari den bezala. lapurreta bat ematen ari zaio Euskal Herriaren etorkizunari eta zer ez erkidegoari, izan ere ezinbesteko dakagun finantzen ditate publiko eta sozial bat Gure egungoa eta etorkizuna ekonomikoki, sozialki indartu eta izateko privatizatu eta kanporatu nahian dabiltzalako eta horretarako Euskal Troika, PSE-PNV eta PP akorrietara iristen ari delako, baina lapurreta finantza entitate publiko eta soziala gainera ematen ari zaio errigintza osoari. Izan ere, iritzi publikoa ere lapurtu nahian dabiltza eskutuan, gobernu organetatik kanpo eta bulegoetan adosten ari dielako, eta okerragoa dena, erritarrei etzaielako ematen ari benetan dagoen informazio zuzena. Eskutatzen ari dia, negoziazioak nola eta zergatik ematen ari dia, eskutatzen ari zaizkie erritarrei zergatikan egiten ari dian eta zelbururekin operazio privatizatzaile eta ustiak eta operazio hau. Eta lapurtzen ari zaizkie beraz informazioa ematen ez denean ari edo kontrako informazio ematen ari denean iritzi publikoa aktibatzeko aukera herritar guztiei. Legea irakurri besterik ez da egin behar. Aipatzen ari garenean iritzi publikoa lapurtzen ari diela PNV, PS eta PP, aipatzen dugu legeak zer dioena ez direlako menetan esaten ari. Legeak dioena da aukera desberdinak daudela eta bestelako patronatu izateko aukera baliatuko espaldin bada, dagokion gobernu organoetan, jaurlaritzen litzateke kasu honetan, parlamentuan bestelako proposamena jakinarazi eta presentatu beharko litzateke, eta Banko de Espainiari ere jakinarazi beharko litzaioke. Eta horretarako denbora badago, dago abenduaren hogeita bederatzir arteko denbora. Arazoa da, bital eta bebekan adostu dutenean privatizatzeko eta finantza entitate publiko eta soziala ustiatzeko aukera, ari direla bestelako, bestelako autu bat egiten herritarrak eta izaera ekonomiko eta soziala sustatzetikan kanpo. Aukera daude, kontua da borondate politikoak behar direla aukera hoiei eusteko. Guk duela egun batzuk proposamen bat egin gendun, bestelako aukerak izan badirelako eta legeak horretarako aukerak eskaintzen dituelako, amendikan eta bital eta bebekaren batzarrorokorrak izan aurretikan, guaindikan PNV, PSEK eta PPEK beraien erabakia aldatu ezakete, eskaril zuzena egiten diegu rekonsideratzeko. Abenduak hogeita bederatzi irarteko epea dakagu, eta kutsan dagoeneko bestelako proposamen bat egina dakagu, Iturbe jaunari proposamenaren berri eman genion eta ipatu genion bestelako bide bati ekin aurretik angu prese hundela hitz egiteko eta adosteko bestelako alternatibak egon bazirelako zai gaude orain Denbora ez joa gure alde ikusita PNV, eta PPKen hartu dutenen bidea, baina luzamendua egiten diegu amendikan aldatu ezaten beraien akordio hori batez ere Euskal Herriak merezi duelako eta finantzentitate publiko eta sozial bat behar degulako reaktibazio ekonomikorako eta gure etorkizunerako.